bosgarren ariketa honetan eskatzen zidaten zuzen honen eta zuzen arteko posizio erratiboa eta zuzen honen eta zuzen arteko posizio erratiboa aztertzeko. Hori egin dezaket sistemak planteatuz edo, adibidez, kasu honetan asko zerrezago planteatu dezaketzaren. Ikbadakit, erreren norabide vektorea, ekuazio vektoriala ematen gaten ez, bi, iru izango dela. Eta eseren norabide vektorea, iru bi. Bi vektore hauek ez dira proportzionalak, beraz ez dira paraleloak. Eta beraz, nahi eta nahi ez, R eta S zuzenek elkarre bakiko dute. Eta gainera, ez didaten ez eskatzen ebaki puntua, pues ja, lehenengo atala egin dut. Eta orain ikusi beharko dut, T eta R zuzenen artean zer gertatzen den. Ea, zuzenak elkarre bakitzen duten, berdinak diren edo paraleloak diren. Orduan, nik lortzen badut teren norabide vektorea, teren norabide vektorea, bueno, lehenengo lortuko dut terekiko perpendikularra den vektorea. Terekiko perpendikularra den vektorea da iru minus bi. Eta beraz, teren norabide vektorea izango da bi iru. Ikusten badu zuen, teren norabide vektorea eta erren norabide vektorea berdinak dira. Beraz, kasu honetan bi aukera dauzkat. Edo zuzenak paraleloak dira, edo zuzenak berdinak dira. Garo, zuzenak paraleloak badira, horrela egongo balira, hau R eta UT izango balira, hau ezakit horrela den, horrela izango balira, nik badakit puntu hau R zuzenean dagoela. Pues hau izango litzateke adibidez, minus bat bi. Eta nik, minus bat bi ordezkatuko banu hemen, ez luke ekuazioa beteko. Aldiz, R eta T horrelakoak badira, hau da, R eta T berdinak badira, minus bat bi T zuzenean egongo da, eta orduan, pues ordezkatzen dudanean ekuazio honetan, ekuazioa beteko du. Orduan egingo duena da, puntua ordezkatzen dut ekuazio honetan. Iru bider minus bat, ken bi bider bi, gehizazpi. Eta ikusten dute zero ematen duen edo ez. Ben geratzen zait minus iru, ken lau, gehizazpi, osake zero ematen du. Beraz, puntu hau zuzen honetan dago, eta orduan egongo gara, egoera honetan. Bi zuzenak berdinak dira. Orduan hemen esan beharko genuke, bi zuzenak berdinak direla. Beste modu bat hau aztertzeko eta mekanikoagoa agian izan daiteke hemendik pasatzea ekuazio implizitura, hemendik, bueno, hemen ekuazio implizitua daukagu, sistema planteatu eta sistema planteatzerakoan aterako litzaidake sistema bateragarri indeterminatua. Eta sistema bateragarri indeterminatu baten aurrean bagaude, bi zuzenak berdinak dira.